Uste dut inguru digitalarekin gertatu dena eta euskarazko komunikazioaren eremuan gertatu dena da, hainbeste aldatzen dela eta hainbeste aldatu dela hain azkar, nolabait ohitu garela aldaketa horretara, ezta? Eta berez aldaketa sakonak ekarri dituzte gure irakurtzeko moduetan, gure hitz egiteko moduetan, gure kontsumitzeko moduetan, ezta? Orduan nik artikuluan planteatu nahi nuena zen, 2017 hau izan da aldaketa azeleratu horien garai horren urte paradigmatiko bat, ez? 1000 gauza aldatu dira, eta aldatu diren 1000 gauza horiek onartu ditugu oso errez, ezta? Orduan agian bada momentua esateko, aldatu diren gauza guzti hauek zer suposatzen dute guretzat, ezta? Euskal Herriaren perspektibatik edo euskararen perspektibatik adibidez, hobeto gaude, okerrago gaude, kezkatuta egon beharko genuke itxaropenez beteta, nola gaude benetan, ez? Euskal ekosistema edo euskarazko komunikazioaren ekosistema lotuta dago oso gaztelerazko ekosistemarekin, frantsesezkoarekin, ingelesezkoarekin, eta globalizazioak eta teknologiaren aldaketak zuzena dauka eragin horrekin, ez? Datozkigune kontsumo moduak eta eskaintza kulturala ere guztiz lotuta dago beste ekosistema zabalago batekin, ez? Orduan, adibidez, ETB irakurtzerako orduan edo ETB-rik gertatzen ari zaioen irakurtzerako orduan, nik uste dut ez digula balio esateak ETB bere baitara existituko balitz bezala. ETB existitzen da gaur egun HBO-rekin harremanean, edo Netflixekin harremanean, ezta? Nik uste dut txiki handi dinamika horretan, nahi dugula arrakastatsuenaren edo handiaren joko berera jokatu, eta ez dugu ulertzen edo ez dugu ulertu nahi, ezin dugula handiaren jokora jokatu, ezin dugulako. Ez gara Espainia edo Italia bezain onak izango telezaborra egiten, ezko beak dira, eta gehiago dira, eta diru gehiago daukate, eta ez dakit, kulturalki ere beste parametro batzu dituzte, ezta? Orduan, horretan lehiatzeak ez du zentzurik, eta fikzio, ez dakit, zientzia fikzioa egitea estatu batu harren parametroetan, edo animazioa egitea egokore harren parametroetan ez gara helduko, ez? Orduan nik ados nago horrekin, nik uste dut saiatzen ari garela imitatzen, baina ez garen hori edo ez garen horretatik imitatzen egin beharrean, asmatu gu garen honetan, gure agian txikiak gara, agian ez, baina agian txikiak gara, baina agian baditugu abantaila batzuk beste handiek ez dituztenak, ez? Nik uste dut publizitatea azkenean bihurtu dela ekosistema guzti honetan, pixka bat odola bezala, ezta? Dirua nora doa eta proiektuak nola indartzen dira, azkenean neurri handi batean publizitatearen bidez. Eta hori egia da berriarentzat, edo inkluso jakin batentzat publizitate instituzionalari dagokionez, eta baita egia da ere, harrigarreki gure telebista publikoarentzat, ezta? Orduan argi dago publizitatea sartu baldin bazaigu sukalderaino, gure egunkaritara, gure aldizkari zientifikoetara eta gure telebista publikoetara, publizitatearen bideak ezagutu behar ditugula jakiteko benetan gaur egungo odola edo bizitzan nola banatzen ari garen, ez? Erronka zaharrek hor jarraituko dutela, jarraituko dugu kejatzen eta xaxatzen eta eskatzen gehiago telebistari adibidez. Irratia jarraituko du hitz egiten, irratia uste dut izango dela medio bat asentatuko dena eta, bai, azkenean esango dugu, bai, internet etorri da, baina irratia ez da joan, hor bat zeuden hor beldur batzuk. Eta nik ausartuko nintzateke esaten paperari buruz hitz egingo dugula. Papelaren papera berriro, bai, testuaren izaera, irakurketaren izaera, nik uste dute testu idatziaren gaur egungo izaera garaikidearen inguruan 2018an egongo direla jarrera ezberdinak eta iritzi ezberdinak.